Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eusko ikaskuntzak alkartu gaitu beste behin Bizkaia irratiaren sintonian. Badakizue entzuleok, hilabeteko lehenengo eguaztenetan, hilabeteko azkenengo eguaztenetan, hementxe izaten gara, gonbidatu eta guzti gainera. Gaur badaukaguz gonbidatuak, baina trenbidean zehar ibiliko gara. Trena hartuko dugu eta zeuek bere, askotan esan da dago, baina geure trena hartuko dozuelakoan, baiazo ezue ondo etorria. Atarian aitatu dugu, gaur Portugalete eta Bilbo hartuko ditugu ahotan, edo honek bi honek lotzen dituen behin ezkerreun eta 20 urte daukazan trena. Baina Eusko ikaskuntzaren bidez, Garazi Lopez Etxezarreta beste den geure artean dugu, badakizue herririk herri, udalik udal, ibilten dela. Gaur, geure gonbidatua da beste den, Garazi ondo etorri egunon zelan zagoz? Egunon, oso eskerrik asko. Begiradea Portugaleten ipinita Eusko ikaskuntza Garazi. Bai, hain zuzen ere beste askotan egon gera horre beste udal batzuden ingurukoak komentatzeko eta gaurkoan Portugaletekoari buruz hitz egingo dugu. Hitzarmena dakarzue, jo daigun honen oinarrira. Bueno, esan beharra dago Eusko ikaskuntza 1984 urtean hasi zala Euskal Herriko udalekin lankidetza sustatzeko hitzarmenak sinatzen. Hain zuzen ere, Bizkaiko lehenengo udala Portugaletekoa izan zen. Hain zuzen ere, 1984 urte hartan. Hau da, lehenengo udala izan zen Bizkaian. Eta esan beharra dago, momentu honetan 15 dirala Bizkaian gurekin elkarlanean ari diran udalak. Hau ikusita oso argi gelditzen da, bueno, pues, Portugaleteko udalak hasieratik oso gogor edo eutzi ziola guk egindako proposamenari, eta hain zuzen ere, bueno, pues, azken 15 urte hauetan ekimen ugari egin ditugu elkarlanean. Batan bat aitatzeko moduan gara, ez da Garazi? Bai, noski, oso modu laburrean inorrez nekatzeko pixka bat egin ditugun guztien berri emango dizuet. Bai. Bueno, azteko 1984 eta 1987 urteetan bi erakusketa antolatu genituen. Bata, Eusko ikaskuntzaren iragana, oraina eta geroa zeritzona, hain zuzen ere pixka bat Eusko ikaskuntzaren historia eta gerora begira zituen erronkak aztertzen zituena. Eta bestea, aldiz, 20. mendean Portugalete. Pixka bat, bueno, pues, zer izan dan Portugalete bezalako hiri baten garapena 20. mendean zehar. Hoiek erakusketak. Horrez gain, egia da orokorrean historia gaiak landu dirala batipat Portugaleten, eta horren adibide ditugu bilan. Bilan eta ondoren argitalpena ekarri zuten bilan hain zuzen ere. Alde batetik egintzan industria iraultzaren garaiko Portugaleteko pertsonaien inguruko ikerketa bat, biografiak bildu ziren. Eta ondoren, biografia horien artean, sakonduzan gehiago Victor Txabarriren figura aztertuaz modu monografiko batean. Hain zuzen ere, bilan hauek Eusko ikaskuntzaren lankidetzan bilduman daude argitaratuta. Hoiek pixka bat ikerketari begira, baina ikerketaz gain historia gaiak jorratzeko eta batez ere zabaltzeko jardunaldiak ere antolatu ditugu. Eta jardunaldi hauetan landu izan dira, bueno, Portugaleteri dagozkion historia gaiak eta baita ere pixka bat Euskal Herri osoari dagozkionak baita ere. Horrez gain, eta bueno, pixka bat lan hauetatik bereiztua edo oso laguntza puntual interesgarri esango nukenik izan genuen. Hain zuzen ere, liburutegian bazuten katalogazio lanak egiteko beharra handi bat, eta hortan lagundu genuen. Honek argi uzten du Eusko ikaskuntzak arlo desberdin asko lantzen dituela, eta kasu honetan liburutegian ere hor, bueno, jarri genuen gure azitxoa, beraien liburu guztiak behar bezala katalogatuta eta txukun-txukun egon ditezen.
iaz eta aurtengoak aipatuko ditut labur-labur, iaz egin genuen baita ere, bueno, historiarekin, gure ondarearekin erlazionatutako beste ekimen bat, hain zuzen ere Portugaletek duen dokumenturik zaharrena, hau da, bere hiribildua sortu zaneko Karta Puebla edo privilegioa eman zitzaioneko dokumentu horrekin CD-ROM interaktibo bat egin genuen. Bukatzeko, aurten egin deguna izan da Tesoros Portugalujos edo deritzon liburuxka bat argitaratzen du udalak noizean behin, Portugaleteko historiarekin eta, bueno, pues, erlazioa duten gai oso konkretuak aztertuaz. Eta aurtengoan aitzaki gisa hartu da Portugaletera trena iritsi zaneko 120. urte urrena, eta bereziki zentratu da lantxo hau La Canilla deritzon tren geltokiaren edifizioaren inguruan. Eta, bueno, okerrez banago gaurko gure tertulikideek gai honen inguruko informazio zehatzagoa emango digute. Zuzen zabiltz, zuzen baina zuzenago berehala ezagutuko dugulako La Canilla, trenadera, trenaren inguruan sortutako gizartea, hori eta gehiago, berehala gure bi gonbidatuak, baina ez zaitugu agurtu gura, Garazi López Etxezarreta, mila eskerrezan barik eta laster arte. Oso ondo, pues eskerrak zuei, beti bezala, bueno, pues informazio guzti hauek eskintzeko aukera ematen diguzuelako eta nahi dezuten erarte. Zer deritzozue, gure gonbidatuak aurkeztuko ditugu. Batetik Garazi López de Etxezarreta, udalekin hitzarmenak bideratzeko arduraduna, eta bainonezkero sintonia honetan oso ondo ezagutzen duguna. Bestetik Maria Jesus Corral, Realia Museoko arduraduna, ondo etorri zelan zagoz. Oso ondo, oso ondo. Eta Olga Macias be hementxe da, orain artekoan isil-isilik, baina kontatuko dezkuz, makina bat kontu, historialaria, Eusko Ikaskuntzako bazkidea, eta gainera txostentzu bat be gaindegiratzen ibili danak, gero esango dezkuz zein txosten dan, egun honetan du etorri. Bai, kasen, egunon, mire esker. Urteak eta urte asko dira Bilbotik Portugaletera trena abiatu zala. 120 urte dira aitatu behar duguzanak, eta horretarako historia apur bat. Gero egingo dugu museora sartu urtena, Maria Jesus? Baina, Olga, 1888 urtera goaz, Bilbo eta Portugalete lotzen zituen trena orduantxe kokatu zalako. Lagundu guzu apur bat historia ezagutzen. Esate baterako, Portugaleteko giroa orduan zelangoa zan, nor zan Pablo de Alzola. Badago nondik ibili, ezta? Bai, bueno, azteko kontuan atzeko da, bakarikune hartan, trenbidea Madridetok Bilboraino bakarrik abrigatu zen. Bai. Eta justu, une hartan, kriston krisialdia sortu zen, Tienoko burdina edo batez ere mea Bilbotik kanpora erabateko. Orduan, interbiderik bakarra izan zen, mea hau Madridera eramatea, bai? Orduan, tenbide bakarra izan zen, nola esaten de, Bilbotik Portugaleteraino burdinbide hau luzatzea. Eta horren ondorioz, hasi ziren irakintzen, Bilbotik Portugaleteraino trenbidea. Eta, guazen orain museora, laster jarraituko dugu historia apur bategaz. Museoa, Realia Museoa esan dugu, Maria Jesus, trenaren erakusketea, eukidozue bertan. Zelango erakusketea holan lerro orokor batzutan? Bueno, azteko esango nuke oso polita dela, jende asko etorri da, ikustera. Imagina ezazue, han ikusiko dugula, adibidez maketak, trenaren objektu desberdinak, adibidez ikusiko duzue paisaia iaia realak, adibidez 8 bat trena itxaroten, makinista bidea konpontzen, zer gehiago. Bueno, maketa guztiak mugitzen dira, mugikorrak dira, orduan polita da umentzako edo zein pertsonentzako. Ikusiko dituzue lehenengo plana, Alzolarena, Alzolaren egin duen lehenengo plana, La Canilla eraikina egiteko. Historian de prozesu hori garrantzitsua da, ez da, Olga?
esate baterako, eusko ikaskuntzaren lan honetan, eta zuk zeuk zeure lanean, jorratuko zendun askotan, zelango materialak erabiltzen ziren, zelango trazadua, orduko trenaren funtzionamentua, eta gaur egun askori eta askori urrun geratzen jakuna. Bai, baina gertatzen dela kontutan hartzeko da, une hartako tren makinek gero lurunezkoak ziren. Hori da. Ez da, gero hasi ziren ja dizelak erabiltzen, eta gero gaur egunekoa, da, esaten da, elektrizitateak erabiltzen dutela, bai? Eta, zinezkoa da pentsatzea nola, une hartako trenak kapazan ziren, lurun makina erabiltzen, hainbeste gindea eta merkantziak, hori garraiatzea, bai? Eta, trazadoa edo oso simplea da, kontutatzekoa da justu, Ibaizabaren itxasetxetan joazen zen, bai? Ezkerraldetik, bai? Justu, Bilbotik, kanpoko porturaino, aurraraino, bai? Eta, ero, kontutatzekoa da ere, tarte honetan ere agertu zen tranbia, eta gehiago ja, horien dela, zenbat urte, 1980 horren guruan. Agertzen da kamioia, bai? Eta handik aurrera, kriston konpentsazioa hasi zen sortuz batez ere merkantziak garraiatzeko, eta une hartan, trena bilakatu zen, zerkania zen trena, bai? Eta hortik aurrera, batez ere renfe hartuta, enprespek hartuta, izan zen gaur egunean ezagutzen dugun trena. Hori da. Beraz ikusi noraio behar dugun, ez da, gaur egunekoa ezagutzeko. Hainbestekoa ez aldaketa, bai lurrunetik elektrizidadera, baina ibilbideak eta abar, oraindik be aipatzeko modukoak, ez da? Eta hori, esate baterako, museoan bertan, hobeto ezagutzeko aukera. Bertan, azaldu deutazue jenteari zelango ibilbidea egiten eban, zelango trena, sardinera bertan joaten zirela, ez. Eta, anekdota asko sortzen dira, horri buruz, adibidez, jende asko, helduenak, guk baino gehiago dakite horri buruz, eta, esperientziak oso aipagarriak izan dira. Orduan adibidez, haiek kontatzen dute, nola ikusten zenuten, trena buelta emateko, jakin behar dugu, trena Portugaleteraino besterik ez zuen ailegatzen. Orduan, buelta emateko bazegoen, rotonda bat. Biribilgune bat, edo, rotonda bat. Eta makina, buelta emateko horrela egiten zuen, eta gero ja Bilbora berriro. Baina gero, 1989an, Portugaleten, geltoki berri bat sortu zen, ja, definitiba edo, lehenengo geltokia La Canilla ondoan zegoen, La Canilla ibilbidean, baina gero pasatu zen beste aldera, ja, gaur dagoen lekuan. Eta gero tunel bat sortu zen, edo egiten zuten, Santurtziraino ailegatzeko. Eta, ja, argazkien bidez ikusten da nola hasi zen lana, nola lehenengo zuloa tunela egiteko. Orduan, obra hori jaia 4 urte edo inguru irauten zuen zen. Eta gero, ja 1933an, katea guztia edo tren guztia elektrifikatu zen. Bai. Orduan, ja, pizkanaka, ja, nola esaten da, prospera aurreratu, bai. Ailegatu zen teknika berriak eta ja denbora gutxiago irauten zen bidea edo. Bai. Iraupena bidaiana laburragoa zen, ezta? Bai, baina hasieran 20 minututan. 20 minututan. 20 minutu baino? Bilbotik Portugaletera. Gitzi da. Bai. Eta batzutan berak kontatu zuen. Olgak? Bai. Nola esaten da, adibidez. Hasieran trena Barakaldoraino zen zen. Bai. Eta gero, nola izan zen jaia, adibidez, irailaren 24an,
mila bederatzireun. Jai handi bat egon zan horreza? Bai, mila sortzireun eta laurogeita sortzian, ospatu zen, edo jai berezi bat egin zen, ospatzeko trenaren zabalera edo. Bai. Ezke asko normala izan zen unetan zeren, hori kontutantzeko edantzen izan zen modernitzatearen ikur bat. Eta horregatik beti hasi ziren, zein nik ez dakiten miren hori bazabala edo, bazu zen Kristo hori antolaketa egiten. Bai, eta gogoratzen zara jaiak, baina edarrak ezin duzu imaginatu nolako ziren, eta jende eta Bilbotik Portugaletera, baina gelditu gabe. Trena gelditu gabe, orduan horrezagatik orduan bidaia azkarragoa edo denbora gutxiago irauten zuen. Tren berezia jartzen ziren Portugaleteraino heltzeko, adibidez, festa batetara ospatzeko, ez da? Adibidez... Badak ez egetotzen den, ezke hasi ziren abitzen bate, Portugaleteko udertzeak hasi ziren, hori kontutan atzeko da, Portugaletek izan zen, uda pasatzeko lekoa, baina norintza zuzen duta batez ere Bilboko eta batxutan, Madrilgo gurezia dintzat, bai? Ordu, haiek, trena zabaldu baino lehen, hasi ziren, lurrun itasuntzi txikitzuak, Bilbotik, Portugaleteraino joateko, baina behin zabaldu eta horrezatu, eta zegoen baino balneario txikitzuak eta baino etxeak ean zeuden ezagunak. Bai, eta beste eta gainera getotzen dena, trenarekin batera hasi ziren beste nik ez dakit resumentzako lekuak espresiki, eguzkitan egoteko, ura atzeko, bai. Baina gero, honekin nik ez dakit nola saldu, baina egin izan dutxateke udalea pasatzeko ia alako joera zuzen aldatzen eta demokrazia edo ailegatu zen baita alako eginkizunarako. Bai. Eta hori, horrezagatik, eta dena dela, normalean zein da Portugaleteko jaiak, dira San Roque eta Virgen de la Guía, baina alde berean, beti alako jaiak antolatzen zituztenean, nozaten den, konpainiakoek antolatu zituzten, udaletxekoek, hitz egiten zuten, enpresarekin, nozaten, tren bereziak edo jatzeko zuzenki, Bilbotik, Portugaleño ailegatzeko. Eta gero, horretaz gain, jende gehiago Portugaletera joateko hasi ziren atolatzen, udako jaiak edo. Eta imaginazazu, nik ez dakit romeria, goizeko arratsaldeko, eta, gaueko uneatan ez, baina goizeko arratsaldeko, dantzak, estropadak, zezenketak, kukaina, pilota, izan zen eta gainero, eta nezuenka bakarrik, pilota estropadak eta jotu ziren trenak, olin bainen, ez gainezka gainera. Ella esan trena edo trenbidea eta gizartea lotuta dagoz, ezta? Bai, nizuzken bezen bestoko ezin da saldu, nola moldatu zen gizarte bat trena ulertu gabe, ezin da posible. Ezin da ulertu Portugaleteren iraupena edo desarrollo trenari gabe. Orduan, Portugalete garai hartan oso famatua zen, igual adibidez industria arekin batera, edo turismoarekin batera, baina balneario eta guztiz, zelako jauregiak ondartzaren ondoan, baina jauregi Txabarrirena, orduan burgesia berria sortu zen garai artean industriarekin lotuta. Eta, zer esan nahi zuen hori, jendea, gainera Bizkaian, El Salto, Portugaleteko ondartza, El Salto zuen izena, esan daiteke importantena zela. Orduan, horrezagatik, turismo edo kapitalismo berria sortu zen Bilbokoak edo zein irikoak, iaia Inglaterrakoa, orduan, jende etortzen zen kanpotik, hain zuzen.
Badu, industria eta haien, industrianen inguretan, noski beharrezkoa zen leku bat espreziki hango langileria hanko katzeko. Eta trena, izan ze faktore bat arango langileriaren, langilego hau batzeko faktore oso berez izan zen. Bai, imaginazu zer den, hasi ziren, trena hau zabaldu zutenean, egunero 20.000 langileak erabiltzen zuten. 20.000 egunero. Da, pasabara. Eta gero, honekin lotuta dago, udalian zeretatu zen. Eta gero, domekan eta aztoburuetan bai, eta zen jende joaten zen, uda azkenean, zara berrien azkenean, eta gero, alako ekitaiak hasi zirenean atolatzen, eski imaginez ez alako mugimendua. Dena dela, gertakian bertan, bi naza nagusiak zabaldu zituzten, baina, eta gero bat zegoen beste bat aparta, normalean ez duguretan erabiltzeko. Eta, dena dela, trenbidea ere izan zen, esaten da, langileria biltzeko faktore bat. Zeren, lehengo, ezin ziren, hori, gaur egungo sindikatuak edo, honen aintzindariak edo, eske, imaginazazu zer den, tren batean nik ez dakit zen bat bagoi, 4 bagoi, bata, lehengo klasekoa, eta dena guzti, ez egon inorkan, eta gero bazegon 2 edo 3 bagoi, hori, laguntzako, 3. klasekoa, baina jendez beteta zikina. Eta, nik ez daki, normalean ez ziren ailegatu, gara izori lanpostura, eta noski sindikuetak hasi ziren hau erabiltzen, baita noski beharrezkoa zen, horako eta latzea, baina gero, kontetantzeko da, baita izan zen modu bat, langileen naia, hori, bezpisteko, bizpisteko, euristeko ez dakin azaldu, eta izan zen modu bat, langileria bitzeko, izan zen ez izan zen, zestan antolatu zuten mitin bat, bakarri horretaz, hitz egiteko, bakarrik. Ez erango zalantza barik gizartearen aldaketak aipatzerakoan trena aitatu behar dugu. Hau guzti hau, Eusko Ikaskuntzaren bidez, eta zeuetara egindako lanaren bidez, batuta dago. Gehiago jakingura izan ezkero, badago aukerarik. Eta egia zan, 120 urte iran dira, hemen daukagu txostena eginda, hemen daukagu zeuek izan dozuen erakusketea, baina trenak hortxe garraitzen dau. Gaur egun trena eduki badaukagu, ez da? Bai, badaukagu, bai. Baina ez da erabiltzen hain beste... Bai, zuk atzen bai dituzu, dutaren nozaten da, aforoak, gero eraz aforos ditzen da, eta han ikusten da, eguneroko trantzitoa, edo, eta estatuan, Espainiako estatuan, nik bezakite, gehien abitzen duten terkania zen linea. Orduan, erakusketa ikusten daitezke lehenengoa industriari buruz, orduan ezin dugu galdu, edo jakin behar dugun nola izan zen industriaren iraultza, iaia 100 piku urte, industria esker iaia desarrollo lortu dugula, orduan ezin da ahaztu, orduan naiz eta lantegi importantenak itxitak egon, ezin da ahaztu haien adibidez historia, pertsonaren historia. Eta hori badaukazu Herrialdea museoan. Bai, adibidez momentu honetan lehenengo eta 2. solairua hori ikus daiteke, industriaren iraultza, industriaren historia, pertsonen edo langileen egoera, nola izan zen egoera, haien egoera. Orduan ezin dugu ahaztu, orduan horrezagatik azaltzen da, jakiteko ikusi ez dugunok, orduan oso importante da ez ahaztea. Eta gero, 3. eta 4. solairuan, badaukagu erakusketa hori, trenaren
120 urte urrena. 120 urte urrena. Eta, bueno, guretzak importante izan da horrezagatik, orain geratzen da eraikina, orduan, kalea edo ibiltokia izen berea daukala, orduan, La Canilla. Guk adibidez Portugaleten esaten duzu La Canilla, eta denok dakigun on dagoen. Bai. Orduan, ez daki, igual beste kale famatua Carlos VII adibidez igual, bueno, Carlos VII bai, baina La Canilla, paseoa oso ezaguna da. Gainera, han bertan zer daukagu? Trenaren geltokia berria eta antzinakoa. Zer gehiago? Ezeki zubia. Bai, gainera ondare dena, Bizkaia zubia. Erdian museoa, Rialia museoa. Eta gero, ez da gure ondoan iaia 1 metrotara, lehenengo labe garaia geratu dena monumento bat dela orain. Orduan, industria guztia edo importantena, igual kilometro karratu batean daukazu edena. Portugalete edo industriaren irautza edo industriaren importantzia jakiteko. Paseo batean ikus daiteke dena. Komentzidu gaitu ez da, Olga. Nik uste entzula behiongo direla. Ondo kokatu da un mapa, badakigu nondik nora joan behar dugun. Baina oso polita da ikusteko, Igual, bueno, paseo batean, batean. 2 ordutan ikus dezakezue dena. Dandana, orduan. Bueno, eta gainera iaia doainik, orduan. Rialia sartzeko 2 euro, orduan. Hori ez da dirua. Adibidez, eraikina ikusteko turismoko bulegoa orain La Canilla, bueno, lehen Portugaleteko geltokia, bueno, geratzen dagoen bezala, orain badago zegoen bezala. Eta gero, imagina ezazue, Patrimonio de la Humanidad izenekoa, zubia. Gainera, jakin behar duzue, ezeki zubiaren, nola esaten da, burdin edo altzair guztia, edo tresna guztia, edo pieza guztiak, Bizkaiko labe garaietan, garaitik sortu ziren, atera ziren edo, orduan, dena lotuta dago. Dena dago lotuta. Olgari, itziko dutzago berbetan, hemen dago, ez zango dut. Bai, esan. Kandandik datorren, kanik izana, La Canilla. Zuk dakizu. Kontatu dizu. La Canilla bueno, eso polita, eta romantikoa da. Bai, ez, gauzatu izan zen, hasiera batean, bazen La Canilla, trenaren geltokiaren nafa batean bazauden iturri bat, bai? Urtegi edo manantial edo, eta hortik, errespetatzeko ur hori, egin zuten hori, iturri bat. Eta iturria, iturrien jarri ziten alko tutu txikitsu bat, hondik ura jautzeko, eta handik dator izena. La Canilla hori Kaino Canilla, orduan. Hori zotza, urperetan jatzen duten hori zotza, hori Gipuzkoan zirietan jatzen duten hori lako... Hortik dator izena. Ikusi zenbat ikasi dugun, eta gero ikasi gura izan ezkero, Eusko Ikaskuntzak hau lan hau eginda dauka, zuen Rialia museora joateko aukera daukagu, edo Olgari deitzeko aukera da, bera historialaria dalako, eta honen inguruko guztia kontatuko dezkuzalako, ez da? Oso polita da gainera, jendea ateratzen da museotik, esaten, nik ez nuen bentsatzen hain polita denik. Bai, egia da, ez dut esaten, han lan egiten dudalako, ez da? Baina nire ustez pena merezi duela. Hortxe. Bai, bota da. Batzutan askotan kontutzen da, jendeari aztu zaio, hemengo benetako gurungo goderaren motorria edo izan zen ezkerrealdeko industrializazioa. Eta hori batzutan atzen da galtzen, eta berrezkoa da berri doalako gauzak berri do jendea berreskuratzea, bakiteko binkan, nungi,
Datozela. Baina oso hurbil daukagu dena orduan. Etorri da trena, eta orain badoa, baina guk bien bitartean hartu dugu Eusko Ikaskuntzari esker, Maria Jesus Kolan Rialia Museoko arduraduna, mila esker. Zuei. Eta Olga Macias historialaria gaur geure gonbidatua bai, eskerrik asko. Zuei, mila esker.